Piskat, gai unen helburua zen, ikusten zuek edo jendeari ikus dezan, pertsona berak izan da, zuek, eta leku berean, gaiaren edo detaile batek, kentzen altzena ere, noski, zenbat alda dezakeen, ez? Lehen zutziko handian eski serio eta orain humorez, nahi nuke pixkat biak konparatuz edo zer diozuen. Nire ustez zaila zena zen hain karga handiko gaia izanik norbera usartzea behar bada joko hortara, ze berez atera daiteke, batzuetan oso bide izan daitekela eta norberak xok hori eragin dezakela, bakarrik karga honek oso tentuz ibiltzea eskatzen zuela. Bai, aldatzen, egia esan gaia aldatzen zaizu. Naizta neri oraindik neke pixkat ematen zidan eta enintzen erabada usartzen, ezagit, 16 urteko eta kasu horrek ez zidan autozentsura desente eragiten zidan nire gorroto sentimentua hola zabaltzeko gune hortan, ezagit. Bai, lehen komentatu duguna ez, gai hori jarri izan baligute txapelketa batean, seguraski guk aterako genuen 16 urteko herriko gaztea zadalindakoa ez. Baina gai hori jarri bersoalfari batean, ja saioa nahiko aurrera joan da, jendea alegre dagoenean, igual guk aterako genuke herriko gutxien maite genuen hori ez. Zeren arabera egiten diren aukera horiek, inguruaren arabera, momentuaren arabera, baina ez dira aukera kontzienteak. Dira, instintoz, senez egiten diren aukerak, eta egia da, ametsen kaipatzen zuen realidade edo fikzio eta realidadearen arteko zer hori badago, ez da norbera sinesgarri goten papel hortan edo ez, edo baina, uste bersolariaren borroka beti hori izango dela, ez bere burua papel guztietan sinesgarri egiten saiatzea edo albezain sinesgarri egiten saiatzea, eta batzutan lortuko dut eta beste batzutan ez. Behar da gakoa egon da zenbateraino jendeen sentimendu reala izan daiteken egoerarekin, eta ia egoera guztiak izan daitezke, norberak norbere buruari zenbat lizentzi ematen dion horrekin jokatzeko. Puntu minberak izan daitezke batzuk, eta gero ezin zara etengabe hortan pentsatzen egon, bestela ia bersotan ezin zu egin. Baina, zure burua zenbateraino atzeratu, aurreratu, ni uste dut bersotarako klabea dela edukitzea balantza hori buruan, zuk albezain bat zeuretik kantatzeko eta oso tentu zibiltzeko terreno batzuetan. Baina hori gero batalla personalak dira baita ere, baina uste dut hor badagoela pentsamentu edo pentsako eta gai bat esan. Bukaerako kriterio horik kriterio askorekin, baina mosinari gabe. Orentzaren gainean genden hiru apaiz, geure burua jantzi dugu hainbeste gaiz, behintzat lekura heldu gira denok garaiz, ia katedratiko sentitzen hasi naiz. Katedratiko sustraia ibala, ia sentitzen zaigu arzaius bezala, pega bakarra hau da ametsen txandala, nola zapaldu honekin hemen katedrala. Gu etorri algara dotore, ala etorri bagina denontzako be, esperimentatzeko nik zenbat kolore, jantziak ere badu nahiko apalore.
Norbaitek begiratu aldu gure atzera, etorri garen gixan hobeki atera, ni etorri nahi zuen nasabote atzera. Eta hemen txelarri nauzu gori-gori, bada hori etzaizu iruditzen ongi. Hainbeste pala eta hainbeste iogi, ta norentza jarri dute mikrofono hori. Ez zaite hasi bada arrazoien xeka, horiek bakar-bakarrik heltzen dira eta ez ote du emango bazterrera buelta, bideo bat YouTubeen jartzen dute eta mikrofonoa ikusi dugu eta ara, eta begira dago leku zailetara. eman diezaiogun azkar ostikada, ez dakit baina nahiko sugerentea da. Ta nork egin ote du gaur horren demanda, hemen dagoen ari etzaiozu galda. Nintzake muituko egia esan da, saio aurreratu arauztutitzen joan da. Baina bere lekuan daukagu oraino, hori hortxe egon da betitik gaur daino. Eta ni zenbat beldurrizu eta laino, ni txikia naiz baina ez hainbeste haino. Betitik izan zara txikita mukizu, ta guapoa zarela zuke badakizu. Ta ez bazaude pozik zorra zaitezu, joamets justu zuri aputatzen dizu. Nik aldatu nahi nuke derrepente tema, honekin segitzea ez alda honena. Alde egitea beti baita errexena, komentario nahi izan da gaztetxearena. Gaztetxean bezala ezin da kantatu, hau gaztetxea ez dela ezin da ukatu. Badira hainbeste atorra raiatu, han sentitu nahi badapa ez begiratu. Hauek hasita daude gaztetzen. barka zaidazu baina ez dizut ulertzen. Aldela hitz egin ezazu zuzen, amerzu segizazu txinoak maitatzen. Egia esan izan da kriston irristada, Mahorire zuzendu dio begirada. Batean hasita oso normala da, penitentzia monje banoa txinara. Txinara joateko bagu bio gultza, menperatzen alduzu hangoen hizkuntza. Baita mandarinei eman nahi die laguntza, txino batean hasi nahi luke iraultza. Iraultza guztizagun bengoan aparte, gerore izango da gogo eta tarte. Gu gustoz izan gira guziunen parte, mila esker denoi eta